Arratsaldeko 6:04 minutu besterik ez, asteazkenean gaude, eta gui asteazken arratsaldean fokua asteburuan dugu jarrita, hitzordu berezi bat ospatuko delako Bizkaian. Hemen gaztean, gu saio honen musika festivalen oso zaleak gara. Saiatzen gara aliketa festival gehienetara joaten, eta honen berri izan dugunean, jaialdi honen berri izan dugu guazen, gehiago informatzera, eta jaialdi honen prestakuntza ere nolakoa izan den ezagutzera, ze festival hau antolatzen gazte batzu dauzkagu ikasleak dira, eta euren ikasgelan sortu dute jaialdia zerotik hasita gainera. Gure festivalaz ari gara, gure jaialdiaz, eta gure jaialdia antolatu duten bi lagun ditugu estudioan, Izaro Negredo eta Enzo Barrado. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Kaixo. Oso urduri eta gogotsu, bai. Bai, urduri irrati antzabetelako edo urduri jaialdiagatik? Biak, agian gehiago irratiagatik, baina bai, asteburuan daukagu jaialdia, eta oso hurbil da orduan, urduri gaude. Bai, zuek kokatzeko, zuek zarete Erandioko Tartanga Lanbide Heziketako ikastetxeko ikusentzunezkoen eta ikuskizunen ekoizpeneko zikloko ikasleak. Audiovisuales. Audiovisuales, bai. Horko ikasleak zarete, eta zuek sortu duzue jaialdi hau, gure izeneko festivala, zein da abia puntua, zein da lehendabiziko koxka, lehendabiziko pausua jaialdi bat antolatzeko, guk ere ez dakigu, eta begira gure mundua, musika mundua dela, eta hori gertu izan genezakela, Bai, gu azkenean klasean hainbat proiektu egiten ditugu, kudeatzen ditugu eta antolatzen ditugu, eta, azkenean ez da berdina fikziozko zeozer egitea errealitatera bidaltzea baino. Orduan, irakasle batek pentsatu zuen gure jaialdia sortzea, holan ikasleon artean benetazko jaialdi bat sortzeko eta antolatzeko, eta hortik sortzen da ideia. Baina prozesua zein da? Esan dut, lehenengo erabaki behar da ze artista nahi dituzuen, harremanetan jarri behar zarete beraiekin. Esan dut, imaginatzut, telefono dei asko egongo direla, edo dizin da hau antolatzeko prozesua, jarraitu beharreko pausuak? Guk hori, lehenengoz, kudeaketa artistekin eta hori ez dugu guk kudeatzen en directo, baina kontrolatzen dugu irakasle bat, Markel, eta udala, Erandeko udala. Irakaslea zuen kontaktua da, ez da zuen eta musikarien artean, baina gero, kartelak, edo logo akaso, edo garapen horretan zuek ze egin behar dituzue ikasle bezala? Azkenean irailean Markelek dator esaten zer pentsatzen duen udan ze artista ekarri eta zelako rekontuarekin, eta gero gu egin alditugu propuesta batzuk, nik nahi dut ekartzea ez dakit nor eta beste nor, eta gero kurtsoa joaten den urrean, Markelek dago kontaktuan Erandioko udalarekin, hori patrocinadoreak eta laguntzak lortzeko, dena aurrera eramateko, aktibitateak eta gauza horiek gero gu gehiago kudeatzen ditugu, bilatzen ditugu, hori da. Markelen agenda presetu izango da, orduan, ez da bere mobileko agenda kontaktu honak izango ditu. Bai. Artista oso potoloak ditugu kartelean, Belako taldea, Ixa Sakara, Eskabidean, beste hainbat ere bai, Mikosis, Moises no duerme, izen oso potoloak dira, eta horiekin augustia zehaztea eta istea, hor lana dago, Bai, aurtengo kartela da oso potoloa, eta bera egin du lan pillo, eta asko eskertu dugu, porque azkenean gu gara aurtengo irudia eta berak egin du hori, kartel hau, eta azkenean gu nos llevamos un poco el crédito, ¿no? Baina, bai. Eta zuek jaialdian zerre lanean egongo zarete, edo bakarrik ikusle bezala joango zarete bertara? Asteburu osoan, ostiatik larun batera, ordu bitara, goizeko ordu bitara, eta egune bakoitzean dago nola programazio ezberdin bat, ez da? Arduradun bat, eta ere bolondresak gaude. Hori da, gutaz aparte gu gaude arduradun bezala gune bakoitzeko, azkenean gu egin dugu kudeak eta guztia, baina gero noski dauz bolondrez asko, tartanga eta kanpotik datozenak, eta
haien laguntzarekin dena aurrera eramaten dugu bai. Osea, haiek ez badute parte hartzen, jaialdia bez ez da egiten, osea, azkenean zailagoa da. Egon zarete noizbait festival baten beste aldean ikusle bezala, ze, karo, hor ideia asko hartzen dira, eta joaten bazarete musika festival batera, gero dakizu hori nola aplikatu zuek, jaialdi propio hau gure izeneko hau garatzeko. Ikusle bezala egon zarete noizbait, ze oso gazteak zarete, eta ez dakit oso ondo hori ja adinean zaudeten festivalera joateko. Ni jaialdi batean ez, baina kontzertuetan bai, jaian. Bai, ni egon naz jaialdi askotan eta kontzertuetan bai, eta azkenean esan dezaket, azken jaialdi eta kontzertuetan egon naizenean, enotau, tipo, egon nazela detalle edo... Bai, fijatzen egon zara. Bai, hori da. Begia jarrita egon zarela. Hori da, en plan ideiak hartzeko gure jaialdian sartzeko, edo adibidez sare sozialetan egiten duten marketinga eta ideiak hartzeko bai gure sare sozialetan bai sartzeko. Eta bai, baina... Ni bada gauza bat alain flipatzen dudana, gaur egun oraindik ere festival batera joaten naizenean, eta hori da, nola egoten diren koordinatzen ordutegiekin. Da movida bat. Agertoki batan dago ez dakiz talde orain, eta bestan egongo da hori amaitzen segidan beste talde bat hori jotzen. Ez dut ulertzen nola den posible jendea hain puntuala izate jakinda ni neu nolako naizen bizka desastrena ez zentzu horretan. Eta denak funtzionatzea, ez dena ateratzea, ikaragarria da. Zuen kasuan agertoki ezberdina daude eta holako koordinaziorik egongo da batetik bestera bat amaitzean, belako amaitzean, ez dakit isasakara astea holako zerbait. Bai, Izarok lehen esan duen bezala gune bakoitzean dago arduradun bat. Eta aurten, daukagu bakarrik eszenatoki bat, eta uste dut errazagoa izango dela. Denak kudeatzea, en plan, belako joatea beste lekutara, kamerinotara, eta gero beste taldea eramatea, uste dut dena koordinatua dago eta lasai. Bueno, egia da, estilo ezberdinetako jaialdi asko daudela, ezagutzen ditugu jaialdi erraldoiak, Bilbao Beka Live eta antzekoak, gero jaialdi txikiagoak ere badaude, zuek adibidez horrelako batean aritu zarete, baina orain ja bizi izan duzuela zer den jaialdi baten barruan egotea, hor lan egitea, uste duzue erreza dela edonork zerotik horrelako zerbait sortzea, gomendatuko zeniokete norbait, aizu sortu zazu jaialdi bat, ez da intzaila, ematen duena baino erresagoa da, eta erraz egin daiteke horrelako zerbait edo ez? A ber, erraza ez da, baina azkenean esperientzia oso polita da eta esperientzia bakarra nik uste. Azkenean zerotik egitea jaialdi bat, esperientzia handia da, niri asko gustatu zait, naiz eta... Balio handiago dauke igual, ez? Bai, hori da, naiz eta estres handia izan eta... Azerretu gure artean pizkat, gero konpontzen gara, baina nik uste, nik gomendatuko nuke, baina en plan, sabiendo que izango dela lan potoloa eta estresatuta egongo direla eta holan. Eta zuek ikasle bezala, pertsona bezala, Izaro eta Enzo bezala, musika berria deskubritu duzue hau sortzen ze, karteleko, belako, isasakara eskabidean zuen gustoko artistak ziren, ala proiektu honekin ezagutu dituzue. Adibidez, eskabidean nik ez nuen ezagutzen. Bai, ni bai. Belako eta hori bai. Nik eskabidean ezagutzen nuen eta asko gustatzen zait. Baina adibidez belako edo Rosa Sparks ez nuen ezagutzen, baina azkenean Enzo, sentitzen dugu, ze lanen egon marko duzu, asteburuan ezengo dituzu kontzertuak ikusi, ze kasu honetan ez da zure gozatzeko asteburua, lanerako delako. Bai. Bueno, eta datorren ediziorako, dagoeneko izenak badituzu buruan, hau da, datorren urteerako, beste edizio baterako kartela egiten hasi beharko bazinak teke, ze artista sartuko zenukete? Jofe, Kiliki, Mirua... Ni egon nintzen, Markel etorri zenean irailean ea zer propuesta geneuzkan galdetzeko. Ni egon naz hor piko pala kulto kultibo etortzeko, baina ez zen lortu. Baina niri asko gustatuko litzaidake, hori, kulto kultibo, Jasima Lo Grande, Zuan Faia boi bai, edo hemengoak, bai, Aren Esei, eta horrelakoak, bai.
Ze proiektu polita, ikasleek sortuta, esango dugu beste behin, Erandioko tartanga lanbide heziketako ikasleen proiektua dela hau, gure jaialdia, ez da lehendabiziko edizioa, baina ja ibilbide horrekin ere eskarmentua badute, eta egia da gazte hauek ere, beraien esperientzia, lehenengo esperientzia bezala, eraiki dutela kartel erraldoi hau. Asteburuan, ostiralean eta larun batean doako jaialdia esango dugu, Erandion gure festivala, eta informazio gehiago saretan, Instagramen jartzen baduzu gure festivala edo gure jaialdia, segiutan topatuko duzu. Zoragarri, Izaro Negredo, Enzo Barrado, Zorteon, asteburuan, ondo joan dadila, eta ea aukera aukazuen pixkat gozatzeko kontzertuekin, Bai, nik uste baiet, pixkat gozatuko dugula, bai. Ondo izan. Ondo pasa. Publiko haukau.